Bueno, kaon tarte bat baino gehiago izango dugu, Hori da, eta horietako bat tip kulinari izango da. Guregana Iker Eleizegi etorriko da. Bera, sukaldaritza eta gastronomia arteetan graduatua dago. Eta, ni bezalako sukaldari kaskarrei trikimailu batzuk erakutsiko dizkigu. Niri ere baliagarri egin zaizkit, trikimailu horiek, eta espero dugu zuei ere gustoko izatea. Aizu, guazen Ikerren lehen tip kulinarioarekin. Kaixo, gaur kontan mikroondasai beldurra galtzeko magcake izeneko bizkotxoa tingo deu, eta hortarako erabiliko ditugun osagaiak hurrengoak izango dira. Arrautza, azukrea, olioa, irina eta kakaoa. Hasteko esan duen bezala, mikroondasen ingo deu, eta zuzenen ja taza bat erabiliko deu mikroondasen egiteko, bale? Hasteko ordun, arrautz bat botako dugu tazara, eta goiara batekin nahastu ingo dugu. Honekin batea, 30 gramo olio botako izkiogu. Eta berriro ere dena nahastu. Jarraitzeko, irina, bale? Irina 15 gramo bakarrik. Eta berriro leheno bezala dena nahastu. Honekin batea azukrea, kasu honetan 60 gramo jungo dira. Eta berriro ere dena nahastu. Azkenik, kakaoa botako dugu, bale? Kasu honetan beste 15 gramo kakao. Eta behin dena ondo nahastuta dakaunen, zuzenen mikroondasea pasako gea, bale? Bertan, 800 batiota jarriko dugu mikroondasa, eta 2 minututan mikroondasen indako bizkotxoa inaukiko dugu, bale? 2 minutu. Eta ikuste duen bezala, 2 minutu pasaianen, bizkotxoa goraka egin du, bai? Eta goiara sartzen badio, hemen dakau, bizkotxoat 2 minutu ninda mikroondasen. Hauxe izan da dena gaurkoz, eta hurrengo programa beste zerbait ekarriko dizuet zuentzat.